Fruitu hauek eragina dute jaten dituzten animaliengan, baina zein eta nondik atera dira. Ez dute planetako ezeren antzik, beraz izan behar dute estralurtarrak. Zoe! Kaixo! Hemen zaudete! Zaldira kutsi-kutxiak! Arriskutsuak dira, ez sartu laborategian. Jokin daiteke zer duen zomorro honek berezirik. Wombat bat da, gorotz garratuak egiten dituen animalia bakarra. Zorua piezaz beteta dago. Hori ez da zuk uste duzuna? Hilabete mugikorrik gabe. Mugikorra erabiko ez dudala uste baduzu, argi duzu. Aha! Au. Wambi! Zer esan da hori? Wambi! Rufus! Ez egin dezakezue? Hitz egin dezakezu, Oraingoan bai ederra egin dudala. Zoe! Fruituek animalien dene aldatzen dute. Wambi, jarri pedaletan! Nola emango dio? Horrela? Untxi horrek hitz egin du. Eta nire barruan dauden animalia horiek kontrolartuko balute? Indarra, abiadura, zena, animalien munduko ezaugarri guztiak edonoren eskura egongo dira. Jendeak animaliekin esperimentatzen duzuela jakingo du! Zibilizazio gizan desastre utxaztarete. Oh, etorkizuneko xaguak, primeran. Agur gizakiak!